hasitako lanari segida ematera goaz. Sektarismoa, ustelkeria eta bazterketa alde batera utziz, hiritarrengan eta elkar bizitzan oinarritutako Iruña berria birsortzera goaz. Beti ere, komuneko interesak lehenetsiz, eta horretarako elkarlana berreskuratzera goaz. Kaleetan, udalean, auzoetan eta kolektiboekin batera. Hauek baitira, inoiz bazterrean geratu behar ez ziren baloreak. Horixe da alternatiba hiritarraren oinarria, gure bide horria. Iruñea guztiona da eta guztion artean hiri berri bat sortzera goaz. Elkarlanerako eta elkarbizitzarako bilgune izango dena. UPNren garai ilunak bukatzera doaz. Garai berri baten atarian gaude. Ikasturte honetako gertaera garrantzitsuena ez da soilik hauteskundeak daudela, baizik eta ziklo berri baten irekiera. Hiri eredu berri baten sorrera. Iruña berria eraikitzeko hiriko ateak 4 haizetara zabal ditzagun, iruindarrok dagokigun protagonismoa eduki dezagun. Hiri honetako ezkerrak ardura handia du. Gaur, EH Bilduk berresten du ardura hau. Duela 600 urte milaka hiritarrek egin zuten moduan. 1923 urtean hiritarrek hiria sortu eta eraiki zuten. 2015ean berriz egingo dugu.